pentsatu ohi dugu zalantza sarritan taupadak bularrean eta tripan bizitzeko hain gaude irrikitan berriz jaio baikara bihar gitan zuen zain amestu izan dugu gehiegitan bihotzak itota begiak euritan orain hortzadarraren goizargitan ametsak daude gure inbiditan zuekin gaudelako baina egitan taupadak bularrean eta tripan naiz bihotza zatitu zaigun bitan bihotz bana duzue bierditan Esa letra no va ahí, Ibai. Esa letra no. ¿Dónde está? Ah, muy bien. ¿Y esa? Oso ondo. Bizitzeko hain gaude irrikitan Daniel, Oso ondo, venga, orain, ze letra falta dago? jaio baikara Bilatu. bihar gitan Oso ondo. Oso ondo. Eman vuelta, dale vuelta a la letra. zuen zain amestu Oso izan ondo. dugu gehiegitan bihotzak itota begiak euritan orain hortzadarraren goizargitan Oso ondo. ametsak daude gure Bai, oso ondo, danon ipintzen duzu. inbiditan Oso ondo. zuekin Hori nondoa. gaudelako Oso ondo. baina egitan Fenomenal. taupadak Hori. bularrean Bale, oso ondo. eta tripan Eta azkena, naiz bihotza zatitu ia non pegatuko duzu? zaigun
Oso ondo, zer ipintzen dagoen? Alma, fenomenal. Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo, eta zer jartzen duan bihotza? Alma, jarri zuri izena bihotza. Oso ondo. Oso ondo. Bizitzan hor nori Oso ondo. Ono parita Oso ondo bihotza. Oso ondo. Bai, oso ondo. Bai, azkena. Taupadakula Primeran, oso ondo, Alma. Sara, jarri zuri izena, oso ondo bihotza. Oso ondo. Bizitzeko hain Oso gaude ondo. Irrikitan Oso ondo, Sara. berriz jaio baikara Oso ondo, Sara. Primeran, eta han jartzen du, Sara. Oso ondo. Zuen zain amestu izan dugu gehiegitan bihotzak itota begiak euritan orain hortzadarraren goizargitan ametsak daude gure